Bueno, oso garrantzitsua eta eskertzeko ere bai, ez? Oso gustora nago hemen, beti esan dudan bezala, ez dakit sentimendu oso berezia daukat hemen izan da, eta espero du da, denak identifikatu zaitezela, ez dakit, renovazio honengan, eta aurrera jarraitu beharra, oso pozik nago benetan, eskertzen. Esan dudan bezala, gozatzen nabil, ez dakit, gauza politasko pasa dira klub honetan, oraindik zeo zer badugu egiteko, eta espero dugu denboraldi honetan hurbil gaude, eta ea lortzen dugun, taldeak gozea dauka oraindik, eta amets hauek espero ditugu egi bihurtu daitezela. Denak hitz politak eta positiboak dira klubarentzat, jendearentzat, maitasun hori sentitu dut nire barruan, eta esan dudan bezala asko gozatzen nago, eta espero dut jarraitzea, esan dudan bezala 36 urte egingo ditu, baina ez dakit, ongi ikusten naiz, ongi ikusten du burua, eta fisikoki ere ongi aurkitzen naiz, eta espero dut aurten denboraldia borobila izatea, eta ez dakit, amets horiek egi bihurtu dadila. Garrantzitsua ez, urte asko pasaitu kanpoan ere bai, baina ja etxerako buelta honetan oso positua izan da, gauza polita asko ikusi ditut hemen kluban, gauza txarrak ere bai, baina ez dakit, honekin asko gelditzen naiz ez, eta jendearen maitasun hori ikustean ere bai gozatzeko aukera dut, eta espero dut oraindik pixka gehiago jarraitzea. Nik uste, ez dakit, klub berezi bat dela hau ez, eta balore hauek jarrai dezaten nik ongi ikuste dut hemengo jendea ere egotean ez, kluban ez, behar da. Esan dudan bezala klub berezi bat da, eta espero dut amendik aurrea egon dadila beste pertsona bat, ni egon naizen bezala, lehen akordatzen naiz Danik eta Kapak, eta beraiekin ere asko ikasi dut balore hauetatik. Eta espero dut norbait etor dadila nire atzetik balore horiek hartar dezaten, eta klubak jarraitzea ez, balore horiekin ez, eta nik pozik nago momentu honetan hartu dudan maitasunaren gatik, eta espero dut denak ere pozik egotea nik ematen dudanan gatik. Momentu berezi asko, lehenengo 2 urteak oso politak izan ziren hemen, talde oso on bat geneukan, barrutik ere ikusten zen, ez dakit, denak elkarrekin geundela, denak berdina pentsatzen genuen, gauzak oso ongi irten ziren, eta niretzat nik uste lehenengo 2 urte horiek oso espezialak izan dira ez. Lehenengo urtean bizi nuela ere oso polita izan zen, azkeneko partida hauran kriston golpea jaso genuen, baina espero dugu aurten zapore txar hori kentzea eta helburu berdina burukatu. Niretzako Ipuruan jolastean ja nire etxea ikusten dut ez. Ja berdea aukitzen dudanean niretzat espeziala da, eta partiduro zeo zer berezia somatzen dut ez, eta gustora nago, ez dakit, onera etorren ez ere bai beste kluba batekin, espainolekin hemen jolastu dut, eta badakit zaila dena bisitante moduan onera etortzea, eta lokal moduan hain txiki eta hain arropatua izan da, guretzako oso politia da. Eta hemen jarraitzen dudan bitartean dena emango dut. Beti esan dudan bezala, nire helburua hemen berdin jarraitzea da, gozatzen nabil, eta espero dut momentu berezi ugari aurretik izan da. Mesedez jarrai dezaten berdin, oso politia da lortzen ari garena ez, komunio hori jokalari eta zaletuen artean, 2 urte oso politiak izan dira, ikusten dut ere bai beraiek ere gozatzen ari direla, eta espero dugu 11 partida hauetan gelditzen dena
denak emango dugula gorgoian egoteko ez dakit bultzada hori, eta mesedez, denen artean nik uste aurte berriz amestu behar dugula.